kurtso amaiera dugu, aurtengo kurtso amaiera, eta orduan pixkat izango dugu zer presentatu genuen bere garaian eta aurkeztutako gauza guzti horien artean noraino iritsi garen. Eta bigarrengo helburua izango da, batzarra egin ondoren eta espero dut denen onespenakin elkar bazkaria egitea, elkartasunezko bazkaria egitea. Zergatik bildu gara hemen, zorabidean, badakizue gure helburua dala lan egitea, auzolanean egitea. Helburuetako garrantzitsuenetako bat. Eta iritsi zaigu momentu honetan auzolana bezala, eta hala biltzen ziren bere garaien auzokideak, biltzen ziren elizatarietan, egin izan genuen aurrekoa udaletxe azpian, eta bi aukera genitun, edo Bordina taldeko kide batzuk esatu zuten bezala hilerrian egitea, eta bere fundamentua du, baina iritsi zaigu hangoengo hilerriak galdu dula elizatariko kutsu hori, eta ordu horretik bildua gara hemen. Igual ez da toki erosoena, baina guretzako bai da aproposena. Gurekin batera baditugu gure babesle diren, eta laguntzaile diren udalerrietako ordezkariak. Gurekin ditugu Aritz Mujika, Beraztegiko alkatea. Gurekin ditugu Helduaingo Inigo Etxebeste. Gurekin dugu hain ezaguna dezuten Andoaingoak garen gehienak, hanek arrera Andoaingo alkatea. Karo, beren laguntzari gabe ezingo enuke hau aurrera eraman. Badakigu, urte sasoia oso txarra dauzkagula. Gure lana gaurun batea aurrean dago, baina beraien laguntzari gabe hau ezinezak izango zen, bere laguntza hau aurrera eramateko. Besterik gabe, pixkat komentatuko dugu aurten zer egin dugun udalerri bakoitzean eta ze asmoa dugun datorren urteako. Aurten hasiko gea nahi badezue Leitzak aldetik, Leitzak ordezkarik ez zaigu etorri naiz eta bere hitza eman. Leitzak egin duguna da pixkat Andoainen egin behar duguna. Beraiek hartu dute aurrea eta beraien gatzetik ere bagaude. Leitzaren sarreran, urto ezautzen dezuten zona hortatik, Leitzaren sarreran habilitatu dugu kilometro eskais batean zirkuito bat non ikusi daitezken 3 karobi, mea zulo bateko sarrera, erabat akondizionatua dagona, eta mea zulo bateko harrera, eta beste meategi batena pentsatzen duguna datorren urtean ingo duguna. Horrekin zer lortu dugu, edozein adineko edozein pertsona posible dula gure ondare historikoaren jabe izatea oso eremu txiki batean. Leitzarekin, hauxe izan da aurten egin duguna. Helduaien lan ikaragarria dugu. Guretzako gure muina dana Ollokiko Burniola, bigarren urtez ari gara. Burniola guk uste genuen baina askoz handiago azaltzen ari da, 6 anteparatea dira, 6 antepara guretzako dira arkoak, nahiko uste genuen nahiko deseginean gozala baina pareta nahiko txukunak gelditzen ari dira. Helduaingo lurraldea da, eta han ari gara jota fuego, diputazioekin zinen bezala zinen dula Leitzaran hartu herri zerrebizik eta osotasun batean. Leitzara eremua izan, nahiz eta izan, Beraztegiko udalari da jota fuego, eta bizkatu behar dizuet, jota fuego bere materiala eta bere pertsonak utziz. Gutxienez, kontatu dauzkagunak, uste 11 egunetan izango dugu bai eskabadora eta bai dunperra han lanean, eta pixka gure esanetara lanean. Bezalo eskatzekoa da, askotan ez da bakarrik dirua, da dirua ez balin badago zenolako baliabidea posible ditugun lortzea. Beraztegina komentatu dizuet pixka zertan ari garen, eta gure esker hona emanez, eta gaina hitza eman genuen, eta gurtza oso importantea da. Beraztegik laizter egingo du aurten, ez dugu burutu, baina egingo ez zuek aste kulturala, eta urtako batzuk azalduko gararea eta bisita gidatu bat egingo dugu Beraztegiko jende asko baitago gain ere ezagutzen ez dituna hango ondare historikoak. Eta gure lan izango da, nola baitere, harrera egin eta pixkat esplikatu bai helduei, bai gazteei, talbarin bada, bai gazteei, beraiek ezagute ezaten, beti esaten duguna, ezagutzen duguna maiteko dugu, zeruan hortxe garriko da.
Anoinen, hauten egin ditugu ekintza majoak, guretzako oso majoak. Hasi ginen Larremendi txikiko karobiarekin. Gero egin deguna eta Goiburuko aktuazioa. Goiburu guretzako zan plazan fuerte. Goiburuko jendia, kastako jendia dugu. Eta haiek nahi zuten gauzak egite bali baren duen, gauzak txukunak egin. Berreskuratu ditugu hiru gauza. Bai, lixibatokia, Goiburuko plazako lixibatokia, berreskuratu dugu baitare hango mailak, berreskuratu ditugu hango harriak, eta ganaderizako hermandadea zauzkaten harriak, baina nik uste berreskuratu dugula gauza importanteago bat. Goiburtarrak oso beriak dira, baina nik uste berriro ere auzolanaren sena hori berriro piztu egin dugu. Beraiek kontatu dira zenbat gauza dauzkaten eta nahiko aztuta zauzkatela. Ikusten lanen, gurekin lotu dira lanera, eta proiektu berriak ere badirudi azaltzen ari dira. Beraiek datozkigu, esanez, beste lixibatoki bat badegu hemen, guk ere parte hartu nahi dugu. Hermandadeko kontuak jende asko mugitu du, jende asko etorri zaizkigu bere impresioak ematea, bere umetako oroitzapenak nola funtzionatzen zuen hermandadea. Beraiek ere horien testiguak izan baitira. Eta Goiburuko jende gaztea oso interesatua dago hori aurrea eramateko. Nik uste Goiburun, desde luego, plaza fuerta gendula eta asmatu izan dugula. Beste aktuazio egin deguna, herri hondartan izan duela Itzarango bi lixibatokiak lehenengo fasea egin genuen eta bigarrengoa aurten bukatu dugu guretzako Nafarroako zubia dana, txurreria inguruko hortakoa. Biak ere berreskuratu ditugu. Era bat, falta zaigu hor losa bat edo bestea jartzea, baina datorren urtera posible dugu. Eta andoaingo kontua izan da mantenua, oain arte landu dugun guztia mantentzea. Andoainen, lehitzan epatu dizuetan bezala, egin genuen bere gaialdian eta gaina auzo honetan horrelako ibilbide bat non posible ditugun disfrutatzea 3 karobitaz, 4 karobitaz barkatu. Denborarekin ibilbide hortatik inbarko dugu.